Meaka konpainia sortu dugu aurten eta lehenengoz alarde parekidean desfilatuko dugu. Hau hasi eta 29 urte eta gero, lehenengoz geure toki hartuko dugu alarde parekidean. Urduritasuna batetik, konpainia berria denez eta ardura bat daukagu eta orduan nahi dugu gauzak ongi ateratzea eta hortako lan asko egin behar da eta urduritasuna dugu. Ez dakigu nola aterako den, orduan horregatik, baina batez ere ilusioa da nagusitzen dena. Nik uste urduritasunaren gainetik ilusioa, kriston gogoa dugu eta eguna iristeko eta gozatzeko eta egindako lanaren emaitza ikusteko. Behar bada aipatu, bere garaian 88 saiatu ginela Meaka konpainia sortzen. Orduan ez genuen lortu, 12 lagun bakarri bildu ginen, garaitxarrak ziren, gogorra, eta giro eretzen bat ere egokia. Eta gaur egun dugun jendia egia da, ilusioz beteriko jendea, jende gaztea, beste generazio bat, eta uste dut primeran egingo dugula. Egia esan, ez dugu ideia handirik. Egia da, hasiera batean galdetegi bat pasa genuela eta 100 pertsonek baiezko eman zigutela, gero jende gehiago gehitu da, orduan, badakigu 100 baino pertsona gehiago izango garela edo hori horrela izango dela pentsatzen dugu. Baina egia da, ez daukaguela informazio edo datu zehatzik. Orduan, ikusiko dugu entxeguetan, zenbat jende biltzen den. Baina, azkenean, 30 arte ez dugu jakingo errealitatean zenbat izango garen konpainian eta horrek ere pixkat urduritzen gaitu, ez? Baina, printzipioz, ikusi dugu, adibidez, erredoble kopuru polita dugula, partxe kopuru polita, eta orduan gauzaiek askotan izaten dena igual, zaienak edo hori beteta dugunez, horrek ere ematen dugu lasaitasun puntu bat. Bai, nik uste dut oso importantea dela lasaitasun puntu hori lortzea zen. Gero eskopetana asko errazagoa da. Eta orduan jendia gainera hemendikan edo handikan espada konpainia honetan bestean ateratzen da eta arraxa da etortzia. Jakinda lehenengo urtea dela, normalian jendiak babesten du, ez? Bai, babesten du beste maila batian, ez? Bueno, ikusiko dugu. Hori da, ikusiko dugu. Nik uste dut beharra dela, azken finean bertako bizilagunok ez dugu eduki geure auzoko konpainia, alarde parekiden, orduan desfilatzeko aukera izan dugu, ez? Eta nik adibidez desfilatu izan dut beste konpainia batean, Ama Xantalenen, eta oso gustura, baina egia da, nabari ditzen duzula edo sentitzen duzula zerbait falta zaizula, ez? Beste batzuk daukate aukera haien auzoko konpainian desfilatzeko eta guk aldiz ez. Eta orduan hor urte luzeetan egonda, jende askoren ahotan nahi hori eta gero azkenean behar bat bihurtzen da, ez? Eta hortik abiatuta gaude orain hementxe bertan. Baina, hortikan. Bai, gainera, kriston ilusioekin, niretzat hau da laugarren konpainia sortzen azten naizela, laugarrena. Eta orain dagoen ilusioa ez dut inoiz ikusi. Eta horrek ere sortu egiten dut urduritasuna, bera esperientzia dudala, baina urduritasun puntu hori sartu egiten zaiteta. Pentsatzen dut, ilusioak dena beteko duela. Bestetan oso pozik egon denez, lehenengo urtean gainera oso gogorra izan duzen eta diferentea da. Bino gaur egun gauzak lasaiago daudela, jendeak ongi pasatzera bideratua duela egun hori eta ez lehenago behar badak gehiago zegoen errebindikazioa hutsa eta orain dago beste giro bat, dago errebindikazioa noski, zen ez dugu batera arraxa emakumeak, bino ongi pasatzeko ere baitu, batez ere jende gazteak. Ni emozionatu egiten ez urtero ikusita arpegi horiek esaten, baliozun, hain gaizki pasatuta gero, merezi izan du, ez? Ongi egin ditugula gauzak alde batetikan, eta gainera gaudela historiaren alde honean, ez bestean. Niretzat hori ezinbestekoa da. Osea, historian zure ideakin bat egiten duen zerbait egitea, ez da pagatzen. Hombre, keinu hori egingo duela urten ere, egingo du. Baina zuk esan bezala keinu bada, ez? Azkenean ez du apustu egiten alarde publiko baten alde eta guk hori da eskatzen diogun, ez? Bustitzea eta alarde publiko bat egitea, ez? Hori pentsatzen dut guk eskatzen dugula. Beraien eskutan dago antolatzea. Hori da. Orduan ez dugu ibili behar, ez emakunden subentzioan atzetikan, ez diputazioarenak, ez udalak egitea, lehenago egiten zuen bezala. Azkenean tradizio bateri huts egiten dio, eta hor sartu egiten da nahi duen edo nor. Osea, kitxo.
Gero tradizionalak egin nahi dutela beste manera batean, pues egiten dute fikoban edo aiako harritan. Berdintzain dut, bino da, hori, azkenean udalak egin behar duena da denondako zerbait, herritar orondako. Ze eskubidez hitz egiten ari gara azken finean, eta jaiak beste parte badira horretan ere. Jaietan berdintasunean parte hartzeko eskubidea hiritar guztiona da, Irungo hiritar guztiona, eta udala, udaletxea, Irungo hiritar guztiontza da. Eta horregatik eskatzen diogu balarde publiko bat antolatza, eta horretarako keinu horrez gain beste pauso bat eman beharko luke eta guzti behingoz. Azken finean da gure herriaren jai bat, gure izaeraren isla dena, eta orduan hortan parte hartzera animatuko genuke edo nor nahi duen moduan, ez? Eta zergatik, sentitzen dugulako gure jaia dela, eta ez dakit, disfrutatzeko, ez? Bai, denok disfrutatzeko. Azkenean hori da, zure senarrakin, zure lagunakin, zure nahi duzunakin, parekaidetasun batean jai bat ongi pasatzeko tokia duzu, ez? Bestela, bakarrik batzuk egiten dute, batzuk disfrutatzen dute eta besteak ez, orduan. Auzoari gonbita egiten diogu, oso neska martxoso garela, oso ongi pasatuko dutela gurekin eta aurrera. Eta bide batez, animatuko genuke auzoko jendea gure entxegutera etortzea, ekainaren 18, 20 eta 24 izango dira, eta guztiak borda txikitik abiatuko dira arratsaldeko 8etan, eta hor tokia dute, tokia du nahi duen orok bertaratzeko eta gurekin parte hartzeko.